Ha llegado el momento de la solidaridad. Hoy es necesario que todas y todos estemos aquí, porque todas y todos fuimos huelguistas, somos huelguistas. No dejaremos a Urtzi y a Tellez solo. Grebalariak, azke! Zuaren kontua, herria altxatzean sistemaren mendekua. Ekintza zuzena, borroka mezulari, betero bekatari, disidente eta gudari. Aie txakurrak, fidel eta leialak, gudan elkartzeko garaia. Langileak eroiak, erraiak, botaka, bihotz armatua, iraultza eta opadaka. Patronaleran, presa burutik, legekik eran, politikaritik, poliziara. Dena da golotuta, dena da iruzurra, denak txaloka ustelkeriaren errazumua. Kapitalaren etxaiak gara, eskatasunaren lagunak gara, herriaren amorrua gara. Herriaren ordua, ganora zuntzituko dugu eraiki duten zeru faltsua. Herriaren amorrua gara. Bai, zipaia badaude ja, bai.
dando, le están dando. Mira, mira. Aquí está. La música es una...